bai, ezin izan dugu, eurak ondo manejatu dute baloia lehenengo zatian, eta, bueno, gero pizkanaka gehiagora joan gara, partidon bigarren zatian bai, eta bukatu dugu, hor, euren arean, eta saiatzen gola egiten, baina ez dugu lortu, eta, bueno, ontzat eman beharko dugu berdinketa ezin danean irabazi, Bai, logikoki, eurak ezagutzen badozuz, badakizu nola jokatzen dute, baloi jabetza asko daukate, zaila da baloia kentzea, baina, bueno, partiduak denborak ditu, eta lehenengoan hori tokatu zaigu, presiñoan saiatu baloia kentzen eurei, eta desgasteko lan bat egitea, eta gero bigarren zatian hutsune gehiago izan ditugu, eta bueno, ez dugu errez euki, aukerak egitea, eurak ere bakarra egin dute partidu osoan, ez dala talde bat aukera asko egiten dituena, eta bueno, ez gaude pozik emaitzarekin, irabaztea nahi genulako, baina uste dut berdinketa onartu behar dela, Bai, jarraitzen dugu ondo defenditzen, taldea oso sendo dago, oso ondo, eta bueno, gaur erasoan izan dugu, bukaeran aukera sartzeko, baina ez dugu lortu, eta eurei ere kreditu eman behar zai, uste dut eurak ere partidu hona egin dutela, talde hona direla, eta ezin izan dugu gaurkoan irabazi.